Sei turista oporretan daude belauntzi batean. Baina itsasoaren erdian daudenean, bapatean... Gertatzen ari da! Baina zer gertatzen ari da? Zerbait puskatu behar egin da, onduratzen gaude. Eta zer egingo dugu? Ez dut itsasoan hil nahi. Oraindik oso gaztea naiz. Txalupa hori askatu behar dugu. Korapilo hori askatu! Askatuta! Sei turistek txarupara salto egin zuten eta belauntzitik urruntzen zegoen bitartean belauntzia ondoratzen begiratzen geratu ziren. Bi egun jitoan egon ziren, nekatuta, gosearekin, egarri, beldurtuta eta salbatzeko itxaropena pixkanaka galtzen. Irla bat ikusten dut! Denok elkarrekin irlarantz arraunean hasi ziren. Irlara heldu zirenean, txalupa hondartzan utzi zuten. Azkenean lurra! Ez dakigunez zenbat denbora emango dugun hemen, gauerako txabola bat egin beharko genuke. Bai, eta janaia bilatu beharko genuke, kristan osa daukat eta. Zer deritzozue bi talde egiten baditugu? Bat janariaren bila joateko, eta bestea etxola eraikitzeko. Ni janariaren bilanoa. Ni ere! Taldeak banatu ostean, bakoitzak egin behar zituen gauzak egitera joan ziren. Gau heldu zenean, ohera joateko prestatu ziren. Guztiak lo zeudenean, txinatarrak zarata bat entzun zuen kanpoan. Eta ea zer izan zen ikustera joan zen. Zuhaixka baten atzean zerbait ezkutatzen zela ikusi zuen. Kanibal bat agertu zen. Eta beste zuhaixketatik beste batzuk. Baina, zuek nortzuk zarete? Zer egingo diguzue? Ez ginateke hemen egon behar. Gude balantzia apurtu zen. Eta isla honetara heldu ginen. Baina gude etxera bueltatu nahi dugu. Nor eramaten gaituzue? Mina egiten didazu! Baina kanibalek ez zituzten haien zalantzak erantzuten. Haien gerra bestea kantatzen jarraitzen zuten. Kanibalen kanpamentura heldu zirenean, turistak kaiola batean sartu zituzten. Beste kanibalak bitartean turistak sukaldatzeko lapiko bat prestatzen zeuden. Zua lapiko batekin ikusten dut hemendik. Zerbait sukaldatzen daudela dinturi. Jaten emango digute kriston goza daukat. Kanibalak direla uste dut eta lapiko hori gu sukaldatzeko. Nik ere hori uste dut. Badatoz berriro! Utzi bakean! Askatu nazazue! Kanibalek beltzarana hartu zuten eta lapikora burtako zutenean ermitau bat ezerrezetik agertu zen. Azkar, kaiolatik irten! Nola eskatu zara? Hondartzara joan behar gara eta irla honetatik irten. Nire etxera bueltatu nahi dut. Hondartza ikusten dut, heltzen gaude. Hondartzara heltzen direnean, txaluparantz korrika doaz. Uretan gaude. Denak arraunean korrika hasten dira, irlatik geroz eta azkarren urruntzeko.